Lagunok, ostirala iritsi da, eta honekin batera txoriene, Patrizia Vitaliarekin eta Zigorriturretarekin. Hemen gabiz? Asteari bukara matera. Bi errezeta, bakizue, ostiraletan saiatzen gara ideia bat ematen zuei, asteburura behira, eta nik egingo ditut, hauek, zeinzuriak, itxaski saltzarekin, holako saltza amerikarrarekin, eta muskuiluekin. Ze ona. Bai, modu ezberdin bat jateko, nik egia da beti esaten duguna hemen. Beti, normalen gehiago gustatzen zaizkidana egosi eta beri hortan jan. Baina, ikutu berezi bat emate aldera, gaur, hor, izozgai ban euskan horrek, nekorak. Bai, ditu. Eta, itxaski kremari doaz, eta horiekin, hobea atarako. Nola ingo duan gaurko errezeta hau? Honein kontatuko dizuet. Zeinzuriak zuritu, eta urarekin, gatzarekin eta azukre pixkadatekin 12 minutuz egosiko ditugu. Ur berdinen utzi osten eta gero erabiliko ditugu. Muskuiluak ireki, eta ero izango azken momentuan, sartagin batean gurin pixka jarri, bertan gure zeinzuriak salteatu, muskuiluak bertan salteatu beste minutu batez, eta gero itxaski saltzarekin irakinaldi bat eman ondoren, zerbitzatu. Orduan, hau izango da, hori, itxaski saltzan jungo dien, arraina barik, kasu honetan, beste modu bat zeinzuria jateko. Tengunen esan dut, nik txerri masaien saltzea gorden hauela, bertan enitxun kosinatu, baina bebai gero initu nolan plantxan, eta hori botan otzala gainetik, eta, sekulakoa gasa, beraz, itxaski saltzakin be? Hau be, saltza amerikarra, itxaski saltza, egin behar dana da, nik egiten duan etxean desente. Egin beldurga, hau izoz gaion sartu, gero gaina kontzentratu egiten baduzue holan sapore askokin, gero ur pixka gehitu eta arrain sopa bat egin, gero honek mila gauzatako fideua bati azken momentuan gehitu, arroz bat holan itxaskiekin, saldatxua hau gehitu, hau Mallorcako kaldereta, kontua emozionatzen nahi naizela. Barazkiak pixka txikituko ditut, kontua da hemen gero birrin dugu dugunez, ez gara ibili behar txiki mosten, pixkat mostarekin, xerratan mostarekin, nahikoa da, orduan, lapiko hau. Berotzen jarriko dut, eta barazkiak txikitzen, no? Oso ondo. Eta gero, egin bitxuzu muskuiluak bai. Bai, muskuiluak, egosita dauzkat, egozin ditut, horren lurrunetan egozin ditut, eta hor dauzkat gero zurituta batzuk, gero jarrituko dut. Oso ondo. Muskuiluak itxasoko animalixak. Bai, Bai, hauek, aralarren jaso zituztela esan zidaten. Egoten dabe, baina. Arroka artian ora txikituta bizidie mare arteko gunietan. Eta bakitu zenbat urte bizileken muskuilu bat. Bota. Karo, hori zakitzu, Baina desente, badakit txirlak, txirlan marra bakoitza urte bete dala. Eta peina ziginen hemen zenbatzen zenbat zeuzkaten, eta pila bazien. Orduan, suposatzen muskiluak ere batzuk baiez. 70. Betxo. Ez da gutxi? Ni baina gutxio. Bai, eta 70 urte bizi aldie. Alatabe, oindala urte bat, justo joan zen ekainien, 2023an joan nintzen Kanbadosera. Eta Kanbados da Urrias baixa zen, Galizian. Galizian, bale. Eta, handaukie pila bat. Bai, aztegia dauzkate, Aztegixak eta beraz daukie, pila bat muskuilu, bertan. Eta nik ikusi nitxun, erakusten dutzen bitxu, honedie, hilabete bat daukienien, honedie 3 hilabetekin, honedie 6 hilabetekin, beratzekin, eta 12ekin. Eta egisa da, urte batekin, heltzen die tamainu honetara. Gero, 70 urtekin ez die horako haundixa behitzen. Tamainu holan haundira, urte batekin heltzen die. Nik egin nuena 10 urtetan, bezala, berdin. Amarez, 20, 18. Hori esaten da, ni horre honitzen itxeiten, bai ez, oraindik hasiko naiz, 15ekin, altura berdinekin, eta ez, oraindik 18 urteraino hasiko naiz oraindik. Nik uste, 12 urtekin gatu nitzela tamaina ondan. Ziur, sentimetrotxo batzuk edo hasiko zinela. Bai, aldamenetara. Goraka ez. Hori, ez diela asko be hasten. Eta nik, galdetu notzien, ze nik ikusi izan ditut, ni lehen bizi nintzen auzuan, areetan, ondartzan eta badauan portua. Eta portuan badauzolan muskuiluak eta biltzen dienak hor. Eta bedurak esan zuztien, hori, ez zizu sekulan esartu, esjan, ze, karo, horrek itxen da biena da, filtratu biten dute. Karo, ura iragazi. Egunero 8 litro. Eta horrekin elikatzen dira, ez? Urak dauzkan,
Hori, zorromotxotxuekin eta horreikin, orduan. Bilboko irteeran. Bilboko irteerako lehengo ondartzako. Ura, igual ez da aproposena, noiz baitz itxin dabe, ekolia da eta ez dela. Beraz, bueno, ez da oso gomendagarrixa horrik jatia. Eta Galizian be pasa izan da, claro, urak txartu dauzenean edo egoera txarra dauzenean, hango astegixetako muskuiluak danak pikutara. Da, igual urte bateko lana edo, ezin aprobetxau, ez? Azkenean, eragin itzen dutze pila bat elikagaixai. Berez hori be, bueno, arriskutsua da. Eta muskuiluak erabiltzeko errezeta ugari. Guk etxian tomatiakin, arrozakin, edo kroketa erara. Baina guk gure etxean arrozakin ezien muskuiluak. Mojojoiak. Mojojoiak zien. Bai, hori ere amaginarreban etxian, mojojoiak arroza, mojojoi eta txirlekin. Gero bai, bueno, saltzan aldiejan, nolan ardotzulitan, lurrunetan, Frantziako eta Belgikako iparraldian, muls fritz, hau da, muskuilu egosiak, patata frigituekin. Hori bai, kombinazio dotoria, goxua. Eta, bueno, holan, pikote horako bai, balixo da benak. Nire amai eskako asko gustatzen, beraz, nik txikitan enitxun asko jaten, bakarrik amaman etxera eta joaten nintzen nigan. Eta nire amamak bai udan itxe itxuelan vinagreta batekin. Bai. Holan, piperra ondo moztu berdia, gorrixa, tipula, eta holan, egositxa edo lurrunetan, eta ospinoli horrekin gainetik, eta, bueno, sekulako gozua. Kuadria, maiguze gustatzen zaigun. Bai. Batzutan, bizikletan da ibilita ero, lagu batek, kuadriako batek, etxaurrian bere baserrian geratzen gara, zerbait hartzera. Bai. Eta atatzen dizkiu patatak, paketekoak, eta muskuiluak eskabetxian hartuta, bota gainetik eskabetxia pixka bat, eta muskuilu horiek, eta benetan dara, eta tabasko pixka bat. Eta da, oso gozua, da. Hori proba inbioze, oindala gutxi, einauen, bueno, Instagramerako prestatu nitxun, bokeroiak edo antxoak ospinetan. Bai. Eta gero jaterako orduan, story bat igon hauen, da esaten, zer da story bat, jentia jakin desu? Bueno, Instagrameko eduki bat, holan, 24 ordu irauten da bena. Vale. Eta nik jarri nauen, betxu, ez da, kombinazio oberik, patatia, eta antxoana bezala. Vale. Eta idatzi zizuten hori bestea? Ez, nik hori izan dauen. Eta jendiak esan zuztan, ez tozulako pro muskuiluekin eskabetxia, baina hori, igual, 10 pertsonak edo idatzi zoztien. Eta nik esan nahen, haizu, ez dakit, pro hau biokot, eta ontsa zigorrak esate duzten, nik uste dut, seinale badala. Bai, azte gara, patri hor daukazu, eta nik uste dut, bueno, aukera polita izan daitekela, ez? Froa daiteko. Eta benetan, nik ez da lagun erakutzi zian hori, eta kuadriako irakutzi nien, hori txokuan egon baten da, hori afaria prestatzen nahi zala, eta patata batzuen nituen, muskuioak, eta ikusten, zin etxea bildo, eta probatu zuen, ja, goxua do. Eta zu zigorolan, danetik probatu duzula, probatu dituzu muskuioak gordinik. Ba ez, baina hor. Txirlajan izan ditut, ostrak ere bai, kalidazkoa eta freskua baldin bada, unango da ez? Eixuz guk, ez daukago itxurarik, baina antza Europako iparraldien eta hori jateko itxuria badauki, Hemen igual, arraro itxen jaku. Zaiena izaten da, karo, horrek, itxita egoten dira, da, oskola zabaltzeko saia omen da, eta beraz, saia izaten da. Eta hori bai, kosinatzerakoan, zuk batzuk kosinatze itxuzu, eta oskol batzuk eratzen die, itxita, eta ez die egosterakoan zabaltzen. Horrek normalian, ez die jateko, ze kontsumitzia kaltegarri izan. Hilda da, holan, seinale, eta muskuioa berez azkene irekitzen da, hor berua dauka, itxuia hiliten, eta zabaldu egiten da. Hilda bada, eta horre espada, beti esaten da, ez konsumitzeko. Bueno, hemen, gure Amerikar saltza, itxaski kremaren oinarria martxan. Ni beti normalen jatzen dut, baratxuria, porrua, senario eta kipula. Hauek, erregosten daude, eta behin errozitakoan, gero botako itxut, daukazuen, haulako abakanto bat baldimakazu burua, hobeto, baina bestela, salak balio dute, gambak, aurkitze, otarrainskak daukazuena. Hori botako dugu, eta ero jarraituko. Bien bitartean, zainzuriak zurituko ditu, hau da, gailu, berezia, zainzuriak eta zuritzekoa, eta hone daukana da, hemen, laban moduan orduan egiten dana da. Hemendik, zuritzen joan, nik normalean 2 buelta egiten dizkiot, ikusi egiten da, eta, napar bat erakutsi zian, postura beti, hemen, apoiauta, eta tak, eta buelta ematen, holan joan, eta gero azkenengo
bueno, azkenengo zatitxo, 4 zentimetro gutxi gora bera, horiek moztu ingo dizkigu, eta horretako da, hemen atzean daukaten, labana. Bitu, nik beste gailu bat ekarriko, ze nire labana zainzurixena oso antzerakoa da, baina da gantxo bat bezala. Eta gantxo baten olan aldian da labana, eta bestian da hori zuritzekoa. Zuritzekoa, betxo. Politxa da. Bueno, Amerikar saltza, berez Amerikarra, New Yorkekoa, baina chef frantses batek asmatua. Eta beti izaten dugu... Klasiko handi bat. Klasiko handi bat, hori bai. Eta beti izaten dugu gainera, errezeta batzuk ezagunak egin dienak, akats batetik edo istripu batetik jaixota dauzela. Eta hau, etzan gutxi hau izango. Ze saltza amerikarra dator, abakandoa Amerikar saltzarekin errezetatik hartuta. Pero saltza hori, itxaski desberdinekin jan izan da. Eta Pierre Fres, sukaldari frantsesak, 1860an asmatu zauen saltza bada. Eta, betxu, ez zaukan ezebez, holan etxian, hau da, egoera, jartzen gaite, Pierre etxean zegoen. Pierre etxean zegoen. Bai, eta gonbidatuak, etorri zen. Bai, gonbidatuak. Eta berak, 3 ordu lehena esan zen, ez daukate zebez jateko, jaten emoteko nire gonbidatu bai. Zehose asmatu bikot, etxian daukaten, 4 gaza ziztrinekin. Oskailu esaudu da, abakandoa. Zeinek ez dauka abakando bat etxean, oskailuan, orraztuta. Abakandoa, nekora batzuk, tomatea, ardozuria, porrua... Eta, antzadanez, errezeta honekin asmatu zauen. Baina izan zen istripu bat, berak, beste errezeta bat zaukan buruan, baina, momentuan zehose improvisatu zauen. Fideua bezala, eta holako zenbat errezeta, nahi gabe, abakandoa gutxea oskaiuan. Zeinek ez dauka abakantoa, Patri, gure etxian... Txef frantzes batek. Hori da, gure etxian, gatzakin, ospinakin, kipulakin da horrekin batera, angula batzuk eroskaiuan, espa izate ditugu, nordakin norretorriko dan etxean, bizi laguna etortzen bada. Haizu, angula batzuk dauzkazu bukatu inzaizkit, utzite, josuta, listo. Eta, identifikatzen da, saltza hau zapore oso delikatua daukalako, eta jaten da itxaskixekin, arrainekin batez be, baina, gaur ikusten dozu azkenean, barazkixak zartian beba izartuko ditugula, arrozakin, zigorrek esan da den bezala, beraz, eman aldotzagu saltzai, nahi dugun testura, ez? Oso fina edo likidoa, edo lodixaua azkenean esne gain apuro batekin, edo rux batekin, edo barazki gehiago dauzi, edo itxaski gehiago botata eta hori, holako itxaski krema bat ingo genuke. Segundo, Patri, hemen, azukrea, beti zainzuri eta nola ez, gatza ere, botako dio hemen, eta oin, irakiten hasten danean... Azukre baltza botatzen zu, ez? Bai, eskura neukana, berdin da. Uran koloria eta... Bai, iundu izaigu, baina azukre eltza dalako. Eta esan dakoa, Ales, mesedez, 12 minutu hartu, oindixik. Baina, motil, hemen txaukau da... Bai, baina ez dut, nire biztarekin, gaur egun Patri, adin batean, ez dut nahi betaurrekoak ateatzen hasi nahi, ero jarri 12 zu, Patritzi. Jarrikotzuk. 12. Jo, lehen gunean... Ui, eso gehi ez. Esaten nuen. Eskerra nik ez duela jarri bestela hor. 12. Vale, oso ondo. Bitxu, lehen gunean jo nintzen espeletera, olako jatetxe batera. Bai. Hau, txoko ona, zaukan izena. Eta horraztu zen duen nire espeletako piperra, ez? Jatetxe horretan. Eta euskal pastela, txokolatia, iratiko gazta, da hor bilduma utzen dauen, da sentitzen dut. Ja, guk gehiago. Baina, hango menua, ikusi garen da, joda, ez daketa menua, itxura ona dauka, eskatuko. Eta baten, olako traduktoriaekin, mugikorrian da, eta baten, zainzuri freskoak, denboraldikoak, ez da gizetan, ez eskatzera zen igau, pia gustatzen jat. Bat, agara sustien. Zainzuri bat? Zainzuri bat, oza, denisei bat, beste bat niretako, holan, 3 satitxetan, moztuta, olako saltza beharnesa batekin gainetik, bakarra. Eta niretan, badauz garesti, Bakarra esan zuzen. Baina, a ver, Patri, goxua zeuen bai ero, Goxua bai, baina, joe. Bueno, horre balio da, esperientzia... Gutxi disfrutu nahen. Gutxi motza, oso motza izan zan. Bai, mokadu txokua. Katxiza. Bueno, hemen eskerra gaur, gehixagokiko dugu. Bai, gaur, gero lantaldearekin itzin barko duzu. Beraz, igual gaur bai bat jaldot. Hori da, dastaketa luzatu aldugu, eta hemen, Jose, ona, eta, ero, ez diot ondo zaporia, truko hori bakizu, ez diot ondo hartzen zaporia, beste puxketa, ez diot ondo hartzen ba. Ikuste dut estrategia honakin. Bueno,
guri kipula eta barazki guztiak gorritu zaizkigu, orduan. Hauek, barrura, osorik. Gero, itxaski krema iten dugunean, beti birrindu inbar da, dena holan ezur guztiekin da. Apurten birrintzeko saiabak izango dira. Apurten dira. Ja, egozita daude, egia da, nekora hauek egin nuen umaten afaria, eta egozita neuzkan, da sobratu inzien, da izoz gaioan orden dituen. Orduan, zapore gutxia botako digute, baina emango digute, ala ere. Sua altzatuko dut, eta oin hemen, gure patxarra eta ardo zuria bertan lurrunduko ditugu, eta gero, irinakin, gero, pekingo duena dengo, irina botako dio, eta gero, koiaraka bat, honekin duena da, gorputz hartu, lehunian zukintzen una horre masaiekin da, hor zurgatzeko pixkat olioa, hemen batzuk ogia botatzen diote, beste batzuk arroza oso ohikoa da, arroza botatzea, loditzeko, itxaski saltza hau, eta oin, esan dakoa, patxarra, barrura. Hau lurruntzen danean, zurik ez diote mango. Ez dela orgoikuak, gero kejatu iten da, beru edukiten duela. Gero, ardo txuria, eta gero mendaukat, holako arrein salda bat, eta horrekin bustiko dut, eta utziko du, egozen, eta tomate saltza. Ados, nik ontxingotzut azterketa bat. Ostra! Ikusi bezala, saltza amerikarra, ez da guztiz amerikarra, baizik eta, frantzesa eta estatu batuarra. Vale. Eta nik esaten botzutoran, estatu batuetako gastronomia ze platere etortzen jatzu burura. Hamburguesak. Ez dira, estatu batuarrak, izena berak diren bezala, Alemaniako hamburgo iritidatoz. Beste bat. Txakurtxo beroak. Bai, Frankfurt iritik datoz, eta hango harakinak sortu zitxun, saltxitxak lehengo, eta gero txakurtxo beroak. Beste bat? Beste bat? Oso amerikana? Michael Jordan. Ez hori jokalari bat. Bai, horian jaitu. Patata frigitu asko jate dituzte, eta ingelesez esaten da bezala French fries. Bai. Frantzian asmatu zituzten, hor Belgikakuak dabiz, ez? Guk asmatu gehitxun. Baina... Belgak izan zen. Bai, hortxe dabiz burrukan, baina berez Frantzian be. Chicago estiloko pizza italiarra da. Hombre, pizza bai. Eta oso ohikoa dian Tex-Mex erolako gauzak eta hori bai, baina hori... Mexikotik be bai, Texas iritik eta hor Mexiko eta... Mugan, hortik. Bai, mugan dauen sukaldaritza fusio bat edo asmatu sana. Berez, zaukagu estatu batuetan. Bertakoa? Ez galdera hona da, ez? Azkenian... Baina, azkenian, lehen bertako, natiboek gero, bertako biztanleek egiten zituzten, izaten zuten elikadura, eta izango zen, ez dakit, hor badao liburu bat, uste badaoela bat, ekarriko dizkizuen ikerrezetak bertako... Bertako tipikoa. Bai, bufaloarekin ero izango zuten, bisontearekin ero izango zuten zerbait, bisonteak izatzen zituzten, bisontearekin izango zuten zerbait, bertako eizarekin eta, azkenean horro oinarrituta, garia eta hemendik eraman zandana, hartoa beraldean egongo zan. Gero esaten dabe, behitxu herrialde gaztia dela, da hori egisa daulan herrialde bezala, gaztia dela eta horregatik ez dakela gastronomia, baina guk ikusten baditzugu gure sukaldaritza liburuak, errezetak be, batzuk badauz, berrixak dienak. Hombre, patatean eta tomatean eta piperretan oinarritetako denak berriak, kako txartean, azkenean gutxienez 200-300 urte badauzkate. Gutxienez. Beraz, ez dakit, ez da aitzakia bakarrik pentsatu gadala. Bueno, tomate saltza pixkat, hemen, ondo erregozi dana, eta oin, esan dakoa, arrain saldarekin. Busti, hemen daukat arrain salda, eta muskuiluak bota duten ura ere bai. Muskuiluak egozi ditut, hor, ur pixka barazki batzuekin, bakizu, tapa jarri, eta orduan gero irekitzen direnean, gelditu egiten du. Utziko dut, eta gero, pixka loditxo nahi dut, orduan espada, geroko gordeko dut, eta injongo naiz, muskuilu horiek aragia taten. Nik abixatzen dut nahi 6 minutu geratzen jako. Bikain. Ez dosunez ikusten, ez da zula? Bai, ez da bost bat hori? Ontxe segitxuan jaitxiko da, baina momentu 6 da. Bale, 6, oso ondo. 6, arrasaten 6. Bale. Bai, eta, txorinen noiz baitzen, gomendatzen ditugu edo aholkatzen ditugu sukaldaritzako tresnak. Gaurkuan, gaia izango da, sukaldaritzako tresna merkiak.
Hau da, lapikotan eta sartaginetan. Ja, diru desente gastatu genuen. Joaten da dirua, da labanon batzutan. Baina, badauzuka dalitzeko tresna batzuk, merkia dienak eta ez da benak hainbeste kostatzen. Alegia? Alegia, laberako sareta. Hau da, holako... azpian jartzen da. Hori da, rejillan zerakoa. Eta bertan, hori egisa da txokolatia botatzeko, imagina, pastelo baten gainien. Edo gauzak osteko, edo labetik atara. Edo labean erretzeko zerbait eta danean uniforme nahi badio eman, hau da sare hori, labeak ekartzen dute eta jarri alduzu, labeko erretilu gainean hori eta orduan beroak denetik emango zion. Hortako bai. Beitu, hori ona. Zuritzeko tresna, pentsatzen dut mundu osoak aukiko dauela etxien. Hau, igual izango da tipikuena, ez? Nire gustatzen zait, baina bai. Hau betikoa. Betikoa edo jende geixek aukiko dauena, eta, ez dakiz bakostako da horrek, 6-6 euros, 6? Edo gutxia, nun erosten dozun arabera, ez? Baina, bada gauza bat, merkia eta patatak, asenarioak, kasunetan, zain zurixak zuritzeko balixe dauela. Zein gehiago? Atzo, txorina ikusi bazinuten, zigorrek erabilizauen arrabola frantzesa, hau, eta ez da gaur egun itxendabe arrabola batzuk erosuagoak dienak. Hau da bestea, hau da frantzesa, honek gomendatzen dute, hau hobeto dala, bestea bai. Oreak eta eitxeko. Baina, honek egisa da, hau erosuagoa dala, nik hau frantzesa ez daukat, nik hau daukat, eta erosu hau pentsatzen jat. Baina, esaten dago egisa da, oreak eta eitxeko profesionalki, hau dala onaua. Gure profesional gozo gila handienak, Horacio Txazinek, dauka horrelakoa, holako handia, eta buelta emate, hau ez duzu egin behar. Baizik eta hemen doa tubo bat hemen dikona, eta zuko lan egiten duzu, eta hau mugitzen da bakarrik. Eta pixua dauka, hau da, orea, pon, eta zapaltzeko garaian, ez duzu horren beste indarri egin behar. Bai, nik etxian egizan, horrelakoa daukat, betikoa, naiz eta hori komentatzen duten, horrelako eta badaude batzu txikitxoak, horrelakoak eta fin-finak, eta holan, asko ez baduzu ere bilidarrero, ondo, hau, zapaltzeko. Etxe rural batera edo joaten bazare, eta han pizza bat nahi baduzuin lagunekin, ardo botila batekin be ondo garbitxu, pegatinia ondo kendu, klasiko handi bat, eta horrekin be luzatu lehiko pizza bat edo. Alas hori barik. Nik bezaten nagoen ezagutzen, eta kameratik kanpo zigorre galdetu dutzat, hau ze da, Daniar Egaska. Da, Egaska bat normala, hau izango zen, eta gero Daniar Egaska izango zen... Izango zen, makilla hau, eta hemen 3 alambre atatzen zizkiolan bat, eta 2 borobil holan arraroa da. Oso gutxi erabiltzen da, azkenean da, ore bat hasierako nasketa iteko, ura eta irina eta holan erabiltzen dugunean, lehen, horrekin iten bau dana, bitartean geratzen da, orea, gero pila bat hor geratzen zaigu, eta ez da, nik egizan, hori, dakit, behiratu inolako interneten zer dan, da hori, nik sekul ez dut ikusi sukalde batean ere, eta gutxiago erabili, orduan, nik gehiago da, olako oreak oso eseak direnak, beti egurrezko makilla koiararekin, ero katumin gainarekin. Gure taldiak, gomendatzen dauzku, ez da derrigorrezkoa izatea, baina merkea denez, erosi. Hala. Eta erabili. Gero lau aldietako birringailua, ontsaterakot hemen txegorrez, no? Patre, nik hemen dana 3 preste karri da, profesionala. Ja dana pentsauta. Bai, hemen agertzen da, bai. Hemen txaukau, lau aldietako birringailua. Hau oso gauza praktikoa da, benetan. Fina, gaztarako, limoi azalarako, kipula, hemen kipula, azenarioak, tomateak, edo zer. Pipi. Bere hortan, oin, hori bai, a ber, Patri lengunean zantzuen, berai gustatzen zaiola, boste izen baten bora zantzen duen? Hogei, bale. Nik 12 usten dut, baina gero bere berotan horregon bar da, ura epeldu arte. Bai. Eta baina, itzaldu da, baina ez da itzaltzen, ez? Zuk itzale biozu, horrek alarma jotze dutzu, baina... Bale. Orduen hor utzi behar da, hemen utziko du, beste 10 minutu zero, hor pausatzen. Eta gero, nik esanten du, hemen hauek gero epeldutakoan, gustatzen dizik, olio txorrota batekin, atera, eta horrela jateko zoragarria. Urrengua, ez dakit hemendik egongo dan, brotxa. Bai. Brotxa, hori arrautza estatzeko, arrautzakin margotzeko, ogiren bat, edo pastelen bat, olixuakin bebai mustitzeko molden bat. Eta aukeran, hauek, mesedez, silikon askoak, gaur modan dode, baina
Oso alrebesa, ni oso Ni gutxi. egisa da, aitortu bihotzut. Bai. Lehenengo aldiz ikusi nala hau lan hileekin, hau piso pareta margotzeko dana. Lehenengo aldiz ikusi notzu nian ataratzeko, harritxun jaten zen, nik beti silikon asboak ikusi izan Bai, ditut. Erdia geratzen da bestetan. 10.000 aldiz pasatu behar duzu. Beti, honek eta jatetxetan eta gozogileek eta beraien gozotegietan da, olakoak izaten dituzte hau, bere hiletxo sintetikoekin. Eta azkenik, limoi suku gaiua. Hau da, olako gaiu bat, pintza morukua, limoi erdi hemen atarata. Bai, nik Eta egia sukua. esan, betekoa daukat, etxean, Bai. hor laranja bat sartu inbar da, Ez, hau bakarrik limoientzako edo limentzako da. orduan, baina bestea danentzako balio dizu. Mandarina bat igual. Baina laranja, Laranja, gure amanien txikiak goten dira, bai. Bai. Bueno, Patri, zerbait gehiago beste zer gatxetik erakusteko? Momentuz ez. Bale, banik, esan dagoa, utzi behar dugu gure zainzuri hauek, beste 8 minutu zepeltzen, honi beste 5 minutu utziko dio, eta ero izango da birrindu, eta iragazi behar da beti, ze hemen kontutan izan, ezur guztiak eta dela. Baina, iragazgailu loditik, txinotik esaten dana betikua, hortik, olako krema lodi eta sustantzia handidun bat izateko. Puntuan. Niretzako, zuri igual gogortzu iruditu behatzu. Zainzuriak egosita, muskuluak egosita, Bai. eta gure itxaski krema birrinduta, eta iragazita, eta irakinda, gero hor gaineko aparra kendu pixka bat. Eta oin falta zegu, platera bukatzea. Izango da hemen, sartagi bat, zu bizean jarriko du, hemen, gurin pixka bat. Urtuko du, eta ingo ditu gure zainzuriak, hemen dipasatuko ditu pixka bat, gero muskulua bertara, itxaski krema, perresil pixka bat, Ze ona. eta Betxu, kanpora. ontsa aipatu dituzula muskuluak, Bai, lehenengo kuriosidade bat. Betxu, aldozu horrek erakutzi, batzuk die daukie aragisa txurixaua, arrak, ez? arrak, Bai. eta laranjaua, holan Bai. intentsuaua, honek, emiek. Bromatan esan dut, benetan sabez? Bai, zerixosa, zerixosa. Ni bromatan esan dut, Benetan bai, da. Bai. Eta, holan, muskulutan Bilbon behintzat erregia sana, Bai. san Baste Taberna, Bilbon. Aldezarrean, oso onak. Eta ontxe, albiste tamalgarrixa, jubilatu itxen da jabia, orduan itxin bidaue, eta leku berdinean, zabalduen bidaue, takerixa bat. Eta horrei, deitzakako foodifikazioa. Hori, hiri askotan pasatzen da, batez be, turismoa dauen irixetan, ze lehengo, betxu, pausua dira, lehengo, eltzan dira, turista pila bat. Famatu egiten da. Turistak joaten hasten dira pila. Eta orduan, hiriak nahi da, Berei zerbitzuak eta eman, Hori da. eskaini da, bai. Gero hasten die presixuak igotzen. Gentrifikazioa. Bertako, zentroko jendiak edo aldezarreko jendiak inbidau, alboko errexetara auzoetara eta joan, eta herrietara joan. aldendu. Eta gero heltzen die, betiko jendia jubilatzen danean, hori alokatu inbiezu lekua edo saldu. Eta norek alda gontxe gaur egun ordaindu, aldezarreetan eta zentrotan egoten dien presixuak, azkenean, kate handixek eta olako gauzek. Eta orduan, zu soiaz Bilbora, soiaz Donostira, soiaz Lisboara, Oportora, ez dakit, Parisera eta Berlinera, eta eixan baten daue... Aldezar guztiak nortasun guztia galdu dute. Leku, bai, Erabat, leku bardinak. nortasuna galduta da eta jatetxe frankizia berdinak aurkitzen dituzu denetan, taberna aukera guztiak, eta karo, esaten, honi mundu guztiari gustatzen zaio honez hau, eta nortasuna erabat galduta bertakoa, eta nik gustot, ni turista izango banitzen, joaten naiz Lisboara, nahi dudana da, Aldezarrean ibili, eta galdetuko nire, zer da hemen tipikoa, ze taberna, ze jaten da, zer da hemengo berezia, ez? Hoietara jongo naiz, naiz jongo holako hamburguesa ero pizza bat jatera. Baina, hori gainera oso zaila da zentruan geratzen bazara, eta gaur egun inbiesuna da, igual, 20 minutu ez dakit garraio publikoa hartu, bertan, bertako jendia benetan bizidan auzo batera, eta aurkikituko zu, eurak nun itzen daben jan. Eta eurak nun hartzen daben potiak, hor. Eta hor aukiko zu, benetan, hurbilena izango dana, ez dakit, hango gastronomiara, ez? Tristia da, benetan. Eta hemen berdina pasatzen da. Bai, hemen oso gertu, gutxi horienen gauden tokitik oso gertu, berdina gertatu da, eta nik lagun badaukat hor bizidala Aldezarrean, eta esate nik fotokopia bat nahi badut atera, nire semian dako lan baterako jun behar dut, hemendik kanpora. Hemen inguruan ez daukat Giltzan kopixak.
Hemen ez daukate hori da. Edo zapatak konpontzekua, ni lehen hori, Romuare eta gunean bizi nintzela, zauen bat, zan, ja, gizon bat, ja, xarra, eta hori jubilau zanetik, Juan Bizaren merkataritza zentro batera zapatak konpontzera, ze bertan ez zan eze geratu. Bueno, platerera goiaz. Hainbeste berbain? Bueno, muskuia bertan sartu. Berotu bat hemen. Eta ezerrez, ja, perresia botako dio pixat. Eta bukatu da, gure ostiral honetako lehen errezeta, egin daukau platertxo bat. Urbiltzen badia zu, Patre? Mentxe txokonan baino bat geixautuko jojat. Etxo, plater honetan politxa gainera. Ez, hemen, Patre. Hau bero dau, nun jarriko zut hemen. Hemen txorienen bakizu zuri oso berezi asko maite zaitugunez. Eskerrik asko, Jo, zago detaia, A ber, mesedez. Muskuiotxo bat bai, mesedez? Venga, ba, guk bat eta erre. A ber, ze simbolodez. Jarri holan beste bat eta ingo... H bat. Bai, atomikoana, ez? Horrek ez dakiz ematen dauen, mutil, benetan. Osea, jarri zu beste bat hemen. Bai, no, eta hau alden duingo hemen di. Bestela? Hene. A ver, Patri, hori da, zure pentsamentua. Bai, zera. Kontua, ni penetan hasi naiz jartzen, inungo. Zure barriakin ja bakin duen dizoa esan, ezagutzen gara espan. Era bat improvisatzen, Patri, penetan, serioan, Era bat improvisatzen, eta, bueno, a ver, hasi naiz, erdian nahi niola jarri, eta ez da izot, gero ja hasi naiz betetzen, baina, bueno, hau jarri nahi duzu moduan, baina bai gozatu plater honekin, zainzuriak, itxaski kremarekin eta muskuiuekin. Buah, brutala, Ez dakit, ez duzu proba. Baina... Usaina bai, egia esan usaina derra daukau. Eta nik, Patri esaten zuen, niri gustatzen zain muskuiuai, krust, koskeitia. Osa, ez dut izan, krunz, gordinak ez egon behar. Ez da gutxiago ere. Testuriakin da gorputzaken. Bai, aukeran bai. Eta bentsu, hori, hori da. A ver, si zaizu. Brutala, ze fina, sego xua. Bai, posten ez du. Asko. Posten ez. Bakarro etxera eraman hone, bale? Pero hone niretako? Venga, etxera. Xe ondo. Banik ontsa ingotzut zuri trukian marrubiko patxo batzuk. Iepa. Esan dakoa, postre bat egin bihotzut ontxez, lehen platera auki dugu, holan mokadutxokua, eta ontxe kopatxo batzuk. Hemen txekarritxu, gainera txikitxuak izango dira. Oso ondo. Pintxua eta pintxo gozoa. Eta zein izango? Marrubi eta mascarpone kopa. Eta nola ingo duzu? Horrela. Marrubiak zatitxu eta laranjak sukutu. Sukua ronakin, azukriakin eta kanelakin batera lapikotxo baten jarri zu ertainean. Eta irekiten dauenean, marrubixak sartu eta kosinau. Esne gaina azukre hautzakin arrotu, jogurta mascarponeakin nahasi eta gero esne gainakin. Gaietak txikitu eta almendrakin nahasi. Eta gero kopatxoak muntatu hainbat geruzekin. Hala ba. Hasiko algea. Laranjak sukutzeko nahi duzu? Hau ekarri doz, laranja honek haundixa die, beraz bieko tolako zehose. Bueno, hemen gaur egun, ez da txorienen hemen bakizutena prestatzen duen guztia platerean jartzen du, eta egia esan, ez diogu garrantzia, nik neu, gutxi gora bera, imaginatzen du nola jarriko doa, baina ez diot garrantzian dirik ematen, baina jatetxetan da, eta nik jatetxean lan iten genuenean, horre buruko min asko ematen zituen. Baina begibizatik sartzen da, eta zolan apaintzia lan politx garrantzitsua da. Esan bakarri ja errezeta prestatzea zan bat, gero ze lagungarri eramango zuen, ez? Lagungarria berarekin ondo jun behar ziren. Eta gero hori plateran nola jun behar zan. Gero gu plateretan errezetak idazten genituenean, genukan orduan kuadernotxo bat jatetxian, eta, kuadernotxo hori zan altxor bat bezala. Hortik, saiatzen ginen beste inork ez ikustera, eta gaur egun, sukaldariak eta banatzen dituzte beraien errezeta, baina lehen top sekretua da. Lehen sekretua. Guk jute ginean, Martinen era subero gara eta buruz ikasten genituen, ze mobilik eta zegoen, ero lan iskutuan idazten genituen, eta gero etxean idaukat, 3-4 kuaderno,
ba, nire letrakin, lagunen letrakin eta lortutako errezetak, ba, builin lortutakoa beste jatetxetan, eta gero bakoitza juten ginen gure kolekzio egiten. Ba, hor, errezetarekin batera, osagaiak eta danarekin batera, marrazki bat jutezan boligrafoarekin inda, nun azaltzen zen, toki bakoitzean zer nun zijoan, ez? Ba, postre dat ingo, Bueno, ba, eskinan izoskia, gero gaieta bat hemen aldamenian, eta gero hemen gainean, olako mus, txokolate mus, kenel bat, ero. Bai. Orduan dena, marrazkiarekin, eta ikasi bar zenun nola ziren danak, eta berdein egin. Eta hori eskontzatan daulan, banketa hundiak egoten zienen, izaten zen, jartzen genituen, plater, sukaldeko mai luzea erozegoenean, hor jartzen genituen, 50, eta jute ginen, bata bestearen atzetik, batek saltza bat jartzen zuen. Atzetik bestea zijoan, izoskia jartzen. Holan, kate bat izango bazan bezala. Bata bestean atzetik, eta ero atzetik, gero zerbitzariak, ba hori, eramaten maira. Bueno, politia zan, orde... Politia zan, bai. Lana. Kanela... Laran jozukua. Rona bebaiz, hartu dotzat, horraiko lako kubata bat emaleike, gero kanela sotza, eta gero azukrian erdixa. Beste azukrian erdixa, ez negainak arrotuko. Vale. Eta ontxe, irakiten hasten danez, edo, bueno, segitxuan hasiko danez, marru gisa joango naz, garbitzen, eta holan lausatitan mosten. Vale. Eta honek eitxuko ditxugu hemen, vale. Josua, heitxingo. Eta joango gara, horre. Gero konberan, ez? Kosinatzen. Bueno, ba, hortik, plateretatik eta, bueno, ba, hor, bakizu baita, gaur egun ja, bueno, lehen egoten ziren, nola, hitz egiten zenuen, platerak eta saltzen zituztenakin, eta erakusten zituzten beraien katalogoa, bai. Eta katalogo horretik eskatzen zenituen, ze plater nahi zenuen, errezetarako. Gaur egun, sukaldari askok, ja beraiendako espreski, ez beraiendako, bai, errezeta horretarako, ja. Hau da, kopa hau egiteko, nahi du, kopa bat horrelakoa gero agian ez duzule erabiliko ez dakit zenba denbora. Osea, eta bakizu olako jatetxe honetan, egoten dira, urtean 2 aldiz aldatzen dute karta, 3 aldiz, bai. Eta dauzkatela, plater batzu, bakarrik errezeta batekin juten direnak, irabiliko dituzela 5 hilabetean, eta gero hor jongo dela bazter batera, ez dutela erabiko, berriro erabilpen bat eman arte, plater horri. Eta ja, garrantzia ematen zaio, plateran formai, koloreei, claro, zuk zer errezeta izango dan, ez da berdina, zerbait erabiliko lehen gaia, kolore bizikoa bada, plater zuri bat erabili aldugu. Eta gero hori, bebai, moda kontua da, ez? Eta hori baita, bat, igual dana, ez dakit modenako espinakin holan marra bat eitxia, gero saltzak eta holan, artistiko gigartzia, gero minimalista da dauz, hori zainzuri bat, platera hundia hundixea eta zainzuri bat. Eta ontxe ja, beste joera bada. A ber, arbela, gaur egun ja arbela ez erabiltzen. Arbela egon zan sasoi bat, toki guztien, gaur egun oraindik pintxoak eta jute mazate jaten leku matera, arbela oraindik ikusten da, baina arbela gaur egun ez da, eta lehen ni ez... Ni ez nazi zain inoiz arbelzarea, pentsada zikina. Gero geratzen zan hor koipe guztixa. Bai, garbitzeko deneko aldrebesa. Orduan, da esaten dezana, jatetxeetan egoten da, errezeta bakoitzari bere platera dauka espreski eta gero tamainan arabera. Guk olan goimaileko jatetxeetan, egoten zen razio osoa, erdia eroeren bat. Erena bai? Bai. Hau da, segun zenbat platerrero, zen menu eskatzen zuen, menu batean junan zan 6 plater, ero 4 plater, beste menuan 8 plater, eta bestean 12 esate bat. Orduan, esan berdina, razio erdia basan, laurdena erosua basan, ez? Orduan, horren arabera platerra handia bero, txikia erabili behar gendun. Eta, orduan, mundua dala, eta garrantzia handia ematen zaiola, ez azkenean beti esaten dana, ez? Begitatik sartzen dana, normalin, hautik ere, ez? Bai. Hobeto sartzen da, errexeo sartzen da. Hemen txemarru gisa ditugu, eta ingo bigarren geruza. Hau, azkenean izango da poste bat 3 geruzetakoa. Fruta, hemen joango da laranja zukuakin, ronakin eta kanelakin sapori hartzen eta biguntzen. Gero ingo, almendrako lan satitxoka, eta gero gaieta batzuk, holan desein da, baina satitxuekin. Bale, naberitzeko satiak hori. Hori da, eta gero bestia izango da, maskarponea, jogurra, esne gaina arrotua, da holako... Gaineko geruza, azkenengoa. Krematxo bat, hori da. Orduan hemen, osasun gara, frutarita gara jaten. Bai, azukria bintzat, 1 gramo dauzka. Esnekiak. Esnekiak. Osasun. Baina hori gaieta be.
Eta, gero... Ez da oso lodixak emoten? Baina, bueno, hemen eta gero hidratuak, ez? Hau, nola zan platera, Harvardeko platera? Happy Team Plays Harvard Plate. Ja. Bueno, plater horretan izango genuke, dana, frutaren aldea. Izango genituen gure hidratuena atala. Eta gero izango genuke, bueno, proteinak ere hemen izango genituzke. Laranja sukua, fruta. Horretik. Eta gero, bueno, kainaberaren sukutik ataratzen da rona. Hori da, bai. Hartzidura bada hor hartzidura eta da bakizue, sabelean eta, bueno, ez da gitorre lagundu, ez da berdina, ez? Bueno, ingosta zuzuk gaietan anik besti arrotzen bai, noski. Olako ataletan? Bai. Hau, ero olakoak, Patri? Olakoak iso. Vale, orduan hau mozten dut, Bai. Eta ni bitartean hasiko nahaz arrotzen, esne gaina azukriakin. Arrotuta dauenean, gehitxuko zau maskarponea eta jogurta, eta igual etorriko gara dana muntatzen. Vale, orduan, esne gaina arrotuta, eta gero maskarponea eta jogurra. Hori, jogurra holan krematxua dana. Vale, bikain. Laizter datoz. Betxu, krema hau da. Den gauzadik onena, Ja, hori da, gerri bueltan hemen itxasten dana, eta bizi guztian zurekin hemen aldamenian jungo dara, ume bat izango. Eta zer? Aita. Ez da umerezi ba. Ja, bai, sí. Betxu, inarrixan jarriko, ia mermela bat ematen dau. Ondutako mermelada bat, Bai, holan segitxuan itxen dana. Ez duguna esan, lehen platera da honetan, bagu zer dan, beti. Zer? Lehen eta, platera berua bada, Platerak, bakizu, jatetxetan noten da, armairu beroa deitzen dan bat, non platerak eta beroa mantentzen diren, eta platera beti beroa joan bar da. Plater beroetan, noski, ensala batean ez, baina bestela, beti platera bera. Platera bera, bero mantentzen da, armairu bat dago, hau bezalako handia izango bazan, dana platera gor barruan dode. Eta hori egoten zen, 40 gradutara, eta mapiko ero. Platerak beti beruak, ero gehiago, Segun zer dan, ez da askotan jatetxetan trapu batekin juten dila. Bai. Kontuz platera oso berua dago. Bai. Bada, platera berotu dutela, ero labean berotu dutela eta dena. Hau da, hotza ezin da inoiz jun janaria omai batera. Berua da. Zigor, gaietau, hori, zegoen lehen, ez dakit non moztu dut, pasadi dazu, ibili da lehen, ez dakit, berria, hori jarri duzu, horrek ekarri. Nireak denak atalak perfektoak. Bueno, hementxe, bigarren geruza, gaieta eta almendra. Vale. Eta gero joango da, gure geruza nagusia. Eta hemen azkenean, zaporeak ez ezik, testura ezberdinak ere jolastuko dugu, kurruskari izango dugu, frutaren hor, gero, krematxua, hori da. Hola, xe. Hoi zein duzu, Alberto entzako, gehiago egin, hola, nesto? Ez, Alberto entzako hau behitu. Baina Alberto merengeak inezu. Bueno, hola, xe be... Adurra dariola da, hola. Hola, xe be guztoko jako. Seguro, baietz. Gaina bereko iara kin utziko dut, ez? Bere aurretiak. 15. mendekoa. Gutxienez. Botako besteko, eski bestela kremopia sobra hori da. Eta hori ez dugu nahi, inoiz ez. Ez. Beraz, holaxe. Gure, marrubi eta maskarpone kopatxoak. Gaietarekin zigorrentzako. Gaieta barik, niretako. Oin, saietuko gara, holan, sakore hori da. Danak hartzen. Zue unao. Ez diot hartu zaporea bendik. Muy osu bai. Hau Ez diot bada, hartzen, modu politxa, barikua ostira ospatzeko, asteburu bai omenaldixa itxeko. Eta, bueno, ondo pasa, asteburuan zegoen. Berdin, eta zuek ere, eta astelenean bakizuek. Hori da, piztu zurien. Agur.